guzia dago Euskararen alde. Baita Euskararen heriotza diseinatu zutenak eta praktikatu zutenak, eta haien oinorteko guztiak denak gaude Euskararen alde. Baina horrek badu diskursoiek badute trampa bat, nire ustez erdian, eta Euskara onartzen dute, baina bere ere mutxoan, bere bazter hortan, eta gainera albaldin bada trabarik egin gabe, bestei. Hortik ateratzen denean, eta besteen pare jarri, eta erdiguneratzen denean, orduan gatazka sortzen dira. Eta guk ere gatazka horien aurrean iruditzen zait askotan konplejuz betetako diskursoak eta argumentuak dauzkagula. Euskaldun batek beti bere burua justifikatu behar duela dirudi. Bai bere lagun arte hurbilean, zirkulo batean euskeraz egiteko, norbait ez baldin bada euskalduna, edo parlamentu batean, euskaldunak beti darama berekin bere burua justifikatu beharraren zama. Eta zama hori benetan da nekagarria, eta gainera izugarri-harria zeren, eta nire ustez justifikatu beharko balu norbaitek bere burua, ez dakienak justifikatu beharko luke, baina ez hemen erantzi diote zama hori dakienari, eta hola bizi gara. Beraz, atera behar baldin badugu gutxiagotasun hortatik eta menperakuntza hontatik behingoz, gure burua gutxiago justifikatu eta konplexurik gabe egin beharko dugu Euskara erdigunera ekartzearen pauso hori, jerarkia kultural eta linguistikoak uste dut hautsi egin behar direla eta elkarron parean jarri behar dugula eta Euskara ardatzera ekarri.